Bizitzako instante honenak inbertitu ditugu hemen. Utopikotzat geneukan hori iraulita berpizteko. Hemen gara Karabizarreko pasioa, belaunaldiz belaunaldi, transmititzeko lanari esker heldu gara izatera. Bai, gaur garena 20 urte borrokan, 20 urte ikasten, hamarkada bi kolpeak irribarrez jasotzen, uneak erekitzen, bizimoldeak aldatzen, dantzak gabeko iraultzetan ez dugu parte hartzen. Hogei urte harriketarrek, hogei urte harriketarrek, 20. mendearen mugan hasitako bidaia honen, bizipenak distantziaz behitu, bihotzak buelta eman arte. Bai, buelta eman arte. 20 urte borrokan, 20 urte ikasten, hamarkada bi kolpeak irribarrez jasotzen, uneak eraikitzen, bizimoldeak aldatzen, dantzak gabeko iraultzetan ez dugula sinesten. Babestuak sentitu gara hemen, maitatuak sentitzen gara hemen. Hemen, Sentitzen gara, sentitzen gara hemen. Hogei urte borrokan, 20 urte ikasten, hamarkada bi kolpeak irribarrez jasotzen.